Bretaña handiko lehen ministro David Cameronek Eskoziako konsultaren biharamunean esan zuen, nik Bretaña handia sutsuki maite dut, baina horren gainean demokrata naiz. Horregatik eskoziarrek esan beharrekoa entzun behar nuen. Downing Streeten ez bezala, Moncloan ez dago Espainia sutsuki maite duen demokratarik. Bestela, kataluniarrek adierazi beharrekoa entzun nahiko luke. Horregatik, soberan dago Moncloara egindako bizita klandestinorik. Emaitzak abiatu aurretik ezagutzen ditugulako. Rajoy, ni sabe, ni contesta. Hemengo unionistek, erabakitzeko eskubideari uko egiteko, duela 40 urte egindako akordio politikoei heltzen diete orain. Orain, Espainiar estatua bera gaur egun akordio hoiek involuzioaren bidez urratzen ari denean. Horregatik, Euskal Herriak bere prozesu eratzailea behar du. Katalunian egiten ari diren bezala, Espainiar estatuaren baimenaren zain egon gabe. Euskal Herrikoak seguruenez hiru prozesu eratzaile osatutako prozesu eratzailea izan barko da. Gurekin esertzeko prest dauenari bake eta elkarbizitza demokratikorako ponentzia berriro abian jartzeko adierazpen berri bat lantzea proposatzen diogu. Iraganaldiaren eremuan sartzeko prest gaude. Elkarlanean, ondo eginak, baita gaizki eginak ere, aztertzeko prest gaude, inoren humilazioa bilatzen ez bada, garaile eta galtzaile kontakizunik bilatzen ez bada. EH Bildu, prest dago bake ponentzia berriro abian jarriko duen testua adosteko. Ez gara gu, konpromisoen beldur.